Puntu bakarragatik baina galdu. Realen Mekanikatakek 72-73 galdu zuen larun batean Getxoren aurka. Ligako 22. jardunaldiari zegokion partidua Maldangora jarratzen hasieratik etxeko taldearentzat. Bigarren zatian partidu irabazteko aukera ere izan zuen, baina bukaeran ez zuen asmatu. Garaipenak Bizkaia aldera alde egin zuen. Partiduak eman zuena laburbiltzeko gurekin daukagu taldeko joklaria den Inigo Moreno. Ongi etorri. Aupa, egunon. Getxo estantzen aurkaria larun batean Usabalgo kantxan, sailkapenean dagoen berdintasuna ikusita partidu garrantzitsua zen zuentzat, irabazi beharreko hietakoa, baina ezin izan zen. Bai, bagenekien partidu zaila izango zela, Getxon jolastu genuen lehenengo bueltan ezin izan genuen garaipena gurekin ekarri, eta gainera pilatu zian, lesioak diala eta baja asko genitula, ezin izan genuen garaipena lortu. Partidua Maldangora hasi zen lehenengo laurdenean, Getxotarrak hasi zen irabazten, 20-22 izan zen lehen laurdeneko emaitza 2 puntu azpitik bakarrik, baina Getxotarrak agian ez beste maila bat erakutsi zuten edo beste indar bat. Bai, egia esan, guk erasoan kanpo aldetikan asko asmatu genuen, lehenengo laurdenean 5-3 lortu genitun, baina defensan oso ahulak, errestasun asko eman genitun saskirak eta lortzeko behaieiz errestasun asko eman genizkien, eta 22 puntu jasota lehenengo laurdenen, normala bezala atxetikan jarri ginen hasieratik. Atsedenaliko emaitza 33 eta 37koa zen, partiduan bazteundeten, irabazteko aukera izan zen, 3. laurdenean 51 bukatu zenuten, kostata baina taldea sartu zen partiduan eta partiduan egon zen. Bai, nik uste aurpegia eman genula, genitun jentzako, zenbait jokalarik oso partidu txuku nahi duten, asmatu duten saskira begira, baina azkenean Blander, Ibai, Julen, Karim, jokalari asko dira falta zian alarun baten, eta holakotan zaila izaten da ikibeare etxean osatu astentzea hartutako kolpe batetik, eta azkenean horren beste bajakin zaila izaten da garaipena eskuratzea. Azkeneko laurdena berdinduta hasi zenuten, 10 minutu falta ziren, aukerak izan zen dituzten, azkeneko segundura arte partiduan egon zineten, azkeneko jaurtik eta hortan ere aukera izan zenuten, baina zenuten asmatu. Azken finean ez, baja asko partidu zaila aukera izan zen, baina ez zen lortu, pena. Bai, egia esan, amaieran, hiruko jaurtiketa batekin jarri ginen markagailun gertu puntu batea, gero baiek ez zuten asmatu eta gure eskutan izan genuen azkeneko jaurtiketa baloia ondo moituta gero, etzan asartu, baina, bukara arte ginen burrukatzen, garaipena behar genuen, baina aurre begiratu eta gelditzen dian 4 partidotan garaipena lortu behar diteu. Astentan galdu eginda, aurreko astean ere galdu egin zen Goierriaren aurka 77 eta 54, azkeneko 4 partiduetatik 3 galdu dituzue, bigarren itzuliko datuak ez dira, lehen itzulikoak bezain onak. Epatu ez du 4 partidu falta dira, taldea bolada txarrean dago, buelta marko zaio. Denboraldi luzek izatea, eta agian ez gaude gure momentu hoenen, baina bukara arte borrokatzenengo gara garbi daukau. Eta gehiago sailkapena ikusita, dena nola dijoan ikusita, asteburu eten dira sorpresak eta gukoain 3 partidu galdu iteun bezala, seguro gaude, behar bezala lan izkero eta bukara arte burrukatzen egon ezkero, jarraituko deula goran egoten, orduan, bukara ino jarraituko deu eta seguro ondo lan ite baldin badu goran egongo gehala. Zuzero horrek aipatu duzu sailkapeneko berdintasuna, denboraldi guztian aipatzen ari gara faktore hori eta halaxe da zuek 4. postuan zaudete 14 garaipenekin, zuen gainetik daude San Fernin, Goierri eta Hernani 15ekin garaipen bat gehiagorekin, zuekin berdinduta azpitik 5. Atletiko San Sebastian eta Tabirako daude. Berdintasuna handia da, falta diren 4 partidu horiek garrantzitsuak izango dira noski, aurkari zuzenen aurkako partiduak ere kontuan izan beharko dira, dena irekita dago. Bai, aste honetan bertan BKL-en jolasten dugu Beasainen, azpitik handaun talde bat, baina 2 partidu gutxi bakarri dozka irabazita. BKL sailkapenean 11. postuan dago, 10 garaipen dauzkazu baina 4 gutxiago. Baina etxean bakigu talde guztik arriskutsu diala, ikusita espabilatu imar duela gugazken aldi honetan,
kostatuko zaigu asko asteburu honetan ere garaipenekin itzultzea behar zainetikan. Lau jardunaldi horietan aipatu duzu, Arribekaleren aurka hurrengo partidua kanpoan, Tabirakoren kontrare kanpoan jokatuko duzute, eta etxera San Zerrin eta Unamuno etorriko dira. Egutegia, ez da erraza, baina denboraldi bukaeretan ez dago egutegi errazik. Ez. Partido guzti izango dira oso gogorrak, Unamuno bea dijoala azken aurreko postun etorri behar du Zabalea, eta badakigu beraiek ere gora nahiko dutela, eta partido hori zaila izango da, Bekal esan dugun bezala asteburu honetan zaila izango da, eta zer esanik ez Tabirakoa juten gedanen, edo San Zerrin etortzen daren goran dagoela lehen postun. Hau izan da partiduak eman zuena, Inigo Moreno eskerrik asko hona etortzagatik eta beste bat. Eskerrik asko zuei. Lastima izan da, gaur ondo burrukatu dugu, partido kompleto egin dugu, baja asko geneuzkan, baina gaur kantxeratu dian jokalari guztik partido nahi dute. Eta lastima, azkeneko jortik eta auki dugu partida bazteko, gaina bakarrik botatzeko aukera auki dugu, baina gaurkoan ez dugu zorte auki, eta porrot gogorra igoerako gure aukerak urruntzen nahi dialako. Bai, oso garrantzitsua ikusita sailkapenen dagoen berdintasuna, etxen partiduk aurrera atera behar dira, eta gero etxetik kanpo ea garaipena lortzeko aukera daukaun. Honek jartzeigu egoera baten, nun etxetik kanpo partiduk irabazteko beharra o derrigortasun hori sartze zaigun, eta ea hurrengo asteburun garaipena lortzeko aukera daukaun, eta gaurko porrotai buelta emateko aukera. Guain arte, zorionez ez ditu bi partidu segidan galdu, eta horrek sartzigu dinamika txar baten, o behintzat bolada txar baten. Baina, azten zehar ondo entrenatzen nahi geha, eta nik uste lanakin eta gaur bezala jokatuta, hurrengo azten garaipena lortzeko aukera auki dezakegu. Generalen partida ez da erabat gaizki, baina hasiera txar batek azkenen perjudikatu dugu bukaerako emaitzan, eta azkenen saskibaloia 40 minutuko partida da, eta 40 minutuk ez balin baiteu konpetitzen azkenen hau pasatze zaigu. Partido garrantzitsua zen, playoffeako, eta aberajea gaina 6-gatik galdu genunan, biak irabazi dizkue, orduan hauen kontra baita ere aberajea galduta daukau. Así que, pena bat bai.